Nik egingo dudana da bitxikeria eta izenburua kanpan. Espero asko ikastea eta asko gustatzea. Nondik datozen hegaztiak dira, Azpiatik datozen hegaztiak dira. Nongoak dira handienak, bertakoak dira handienak. Indian zerbaitek famatu dira jan, Indian sakratuak direlako. Animalia hauek zergatik dira ezagunak, oso ikusgarriak direlako. Lepo luzearen ondoren zer dute? Lepo luze baten ondoren buru txikia dute. Eta buru tontorrean luma zota bat. Faunaren ezaugarrietako bat zein da? Faunaren ezaugarrietako bat lume kolore distiratsua eta ederrak batez ere. Buztanekoak dira. Buztanak gozakoak dute, buztanak oso luzea dute. Buztanak zenbat neurketik metro bat eta erdi neurtzen du. Orain galderak egingo ditut. Zuaz, nondik datozen hegaztiak dira? Erara? Faunaren ezaugarrietako bat zein da? Faunaren ezaugarrietako bat zein da? Beste norbait dakiena? Norbait badaki, galdera hori? A ber, Aitor. Aitor? Atzeko nahi. Jones. Aitor izan du. Vale, txalo bero bat. Espero asko gustatu
eta advokazio duela.